Zer de gazteak hemen txagan infernu eta gaurkoan Call of Duty ikosteko partida dekarriko dizuet atope motakoa. Eta nola jolazen atope? Ba, hoxe, ikusten duzue, bezala norbait hiltzen baldin badugu, 30 segunduko kronometroa agertzen zaigu, eta zer egin behar dugu, ba, 30 segundu horietan norbait akatu ze bestela, gu hiltzen gara. Oso modo bikaina da jolaztea, oso modo bikaina da onta jolaztea, ze ezin dezu kanpeatu, ze kanpeatzen bak zure marazko galtzen dela, eta kasu honetan, nire laugarrengo biktimatu gaben dio hori konexioan gulpeak seguru. Esaten ari nintzena. Kanpeatzen jartzen bali mazara, eta norbait akatuta bali mazazu, 30 segundu oso askar pasatzen dira, eta zure buruak beste egiten du. Hor, hombre kantuz bati disparatzen ari nintzen, bueno, ez dakit nintzen, txarra egin disparatzen, baina bueno. Kasu honetan, mapan izena etxekilat, arman izena etxekilat, eta basiketan naik hor hilten daukela. Esan beharra doka, kasu honetan, ari nintzela jolate jode kasu honetan. Jamaten izan daia kasu honetan, 30 bializ. Hombre, hor bezala, jo, bez, hor txik usuze, 30 segundu. Eta hor bezala, partida hau brutala netzago, horren ondan noiztin bihurtu dau ni Call of Duty. Multijugadore, si beti zombite egiten daukela. Bengo beste bat, oso nanak. Ari nintzen jolazten Hoshgelekin, agertzen hor mapan ikusten duzue urdin ilunago, jode, tipo hori berriz, kauen la Rusia. Hortxe, mapan agertzen da urdin ilunago baten pintatuta bezala, ezta? Eta, venga, 3. aldiz, kamuflaje berdineko tipak akatzeziagola. Hacks. Eta zen berezitazen du, joku motanek, lehen esan duan bezala, kanpeatzea oso kanpero gutxi ibiltzen da, eta beraz oso divertido egiten da jolaztea, alde batetik bestera ibili behar duzu jendearen bila, hautzetik, hortxe ikusten bezala bukake egin didate, eta jendearen bila ibili behar da, zetan nintzen bezala, eta horrek bere xarma du, ez? Hori, Call of Dutyko personaje askotarikoen artean, hola beti baten bat kanpeatzen, o baten batzuk, edo frankotiradorea jartzen dutela, iskina baten jartzen direla, eta ez direla behien lekutik ateatzen partida osoan, eta nire ustez, horrek bere Call of Duty originaleko xarma guztia galtzen du, ez? Zer da Call of Duty xarma? Korrika ibili alduzu, hortxe, Hoshgel, epa, atzaten txak, lasai. Nik kubritzea dinprobilak. Xarma du, hori, kasu honetan binaka ibiltza, 3 taldeka, beste grupari irabazi, bandera gal dominion adibidez banderak, dominion banderan bila joatea eta ez bakarrik hiltzen gertatzea. Hor bializ hiltzen hau, baina lehen esan diatonan nitola eta porozko jonez. Eta hementxe, ikusintziak, ikusintziak. Eta nik behar bai, baina txikizoa hiltzen hau beti, etxekia nola itzeaten, baina noiz beti. Norbait, baldin mazio, en plan... Hor, nire kompainera galkatuko egin, oso ondo. Beti baldin mazio, en plan western, baten kontra, nire etatzen galtzen. Eta ez diatu lertzen zerratekan. Zinik beti disparatzea, tio. Nire ustez nire txoko konexioa pixkat... mierda badek. Jaztelea dituko berko jat. Ostia, anuntzu jat itenena, barkau. Jaztelea dituko berko jat, jode berriro. Alperrik! Hori, hoxe. Ikusten zuzela partida aurrera kaldoa, eta 3. nindoan, behatzi, bueno, inatzeko gaizki, behatzi, hombre. Bentsa, lehen esan dira, kara beti galtzea atera, eta hor, ez? Bueno, txeki horru ze letxugaz, ez? Batzutan bai bestan ez. Normalki ez dek, Baina, bueno. Hortxe. Ostia gari. Atopei. Bializan. Jode, mejoratu egati, oulo. Eta hortxe, ounet, hori betikoek. Eta partida oso laburrak izaten dira, oso apoteosikoa dena oso azkarra da, eta horregatik gustatzen zain niri atope jolaztea eta Hoshgel ere bai, Hortxe, Hoshgel, 2. hasiaki, ke cabron. Tio, beti paseteziak. Usteat beha 2. eta 3. geltza ditukela. Mintxo seguru. Bara, etxekila. Eta gogoratu norbaitek nirekin kontaktatu nahi badu, gari.infernuan@gmail.com idazta dauka edo Twitterrean bai, gariinfernu bilatuta, baita ere YouTubeko komentaretan utzi. Ni erantzuten saiatzen naiz, orain uste dut danak erantzun ditudala, hortan nahiko ortodoxa bihurtu naiz. Hore gila esan, oso jende gutxik jarraitzeziak, baina bueno, hori ez da keja, beti ere eskar bereziak eman, eskarrak eman jarraitzen dira zen guztioi, zoik gabe ez la kanalak ez dukela inungo lotura inungo zaire egiko. Ez txiki. Eskarrik asko horrezatetik gane, eta hurrengo arte izan, ale, a jugar a palas. Yeeey!